Goazte, bagoaz, garai horiek, atzean utziko ditugu, eta guain zaude antzerkiakin. Bai. Murgilduta, kalte kolektiboaren partaide. Bai. Zea, eta 6 gazteko osatu dezue. Bai. Nola hasi izan proiektu hau? Bueno, pues berez gara, sei gazte ezagutzen garenak antzerki eskolatik. Batzuk elkarrekin joaten ginen klasera, beste batzuk pasillotatik, tal, no seke. Eta, bueno, ez dakit, berez hasi aurkeztu ginen pabellon 6-ko antzerki labur topaketetara, eta berez izan zen talde bat horretarako sortu zena, baina, bueno, ez dakit, egia zen sorkuntza kolektiboa da kriston lana, baina da oso polita bai, eta, bueno, gustatu zitzaigun, eta orduan, erabaki dugu jarraitzea. Jondi, eta antzerkixe jolas moduen eta seriotasun moduen be hartu lehike aldi berian? Bai, bueno, niretzako, hau da frikada bate, baina frantzesez antzestu da jueg, ez dakit frantzesez, baina hori badakit, eta niretzako antzestea da jolastea. Osa, esan nahi dut, lana da, eta da lan gogorra, eta oso prekarioa gainera gauza askotan, eta lan egiten duzu emozioekin, eta orduan, uki behar da kontu handia. Baina niretzako da jolasa, eta hartu behar da ere jolas bezala, lagunekin egin albali baduzu, asko sobeto, guk horregatik elkartzen gara, eta egiten dugu zerbait, pixkat saiatzen garena izaten horizontala, zuzendaritzari gabe, autozuzentzen gara gu aldugun bezala, eta hori, guretzako da jolas bat, egiten dugu dena plataforma baten gainean, ez garela sartzen 6 pertsona plataforma horren gainean, ez dago atretzorik, eta dena egiten dugu gorputzarekin eta soinuekin eta horrela, eta parodiatzen ditugu pelikulak, euskeraz, eta hori. Badakizu guk hemen badakaula zuzendari bat, ez da? Beñat, ojo, cuidao. Joldirekin zerbait, hola, bururatzen zaizu? Lehenaizi gogoratu pelikula bat bukatzer daukadala, ze pelikula? Minbera. Urrengoan, miren eta Jolirekin, zeo zerrein merdu. Bai, nahi dut! Bai.